tuteran hola modu naturalean euskaraz hitzeko ez dago aukerarik, bilatu behar duzu. Nola gaizki, amorruz. Bai, azkenean legeak esaten du gu zonaldez euskaldunean bizi garela, horregatik ezin ditugula eskubide batzuk bermatu edo ez dizkigu eskubide batzuk bermatzen, ni herritar bezala eskubide batzuk ditudalako, baina nirek ez dizkit bermatzen. Orduan hori amorruz bizi dugu, bigarren, hirugarren edo laugarren mailako herritarrak bezalakoak sentitzen gara, ezin garelako gure hizkuntzan bizi. Printzipioz edozein nafar bezalakoa naiz, baina hizkuntzari dagokionez bigarren mailako nafarra naiz. Eta hori horrek jendeari amorrua sentiarazten dio eta impotentzia handia batez ere. Ezin dugulako ezer egin. Legea eskutan dutela ezin dugu ezer gehiago eskatu, eska dezakezu nahi duzuna, baina gero jasotzea eta horrela. Lege honek aldaketa handia behar duela iruditzen zait, eta eremu batetik bestera pasatu beharrean edo pasatzeak uste dute ez duela zentzurik azkenean berdin maila diferentetako biztanleak jasotzen dituzulako. Orduan, lehenik eta behin nire ustez zonifikazioarekin bukatu behar da. Nafar eta euskal herritar guztiei deia egiten diet urriaren 27an Iruñera etortzeko. Baina gauza bat eskatuko nioke jendeari eta da ez pentsatzea bakarrik eremu ez euskalduneko jendeak behar duela lege aldaketa hori nafar guztiok behar dugu.